Erron batuta egoti arrasa zen, eta baita persona. Egon daitezki igual kontra esanak, elbide desbarrinak izatea herri barruan, zein eta limitu hau egon jarren txartela emateko orduan. Etxeak pertsona. Hori galdera da. Beste bat. Bermatuta dago etxe bakotxeko bi tarjeta ongo diela. Aurrekoan komentatu zenidan, igual elengo bat emango zela, eta lekurik balego, igual bigarrenerako aukera, esan gozala. Galdetu itxendu, bigarren hori bermatuta dago. Eta hirugarren gauza bat, ia ezin duak, edo miruz baliatuak, ze tratamentu duko dagoen, orain daukiena, edo aldatu dugu. A ber, lehenengo galdera da egoliar txartela, ez da, bermatuta haute dago guztiontzako bi. Ba, prinsipioz badoen plazak, etxe bakoitzeko bi egotea eta iriste. Beste goza bada, plazak sobra maldin badaude, eman egingo dira, bai? Eta gero, arautu gabe dago, ze momentutik aurrera, bigarren txartela, bai ala bai eman godo, bai? Plazak dauden neurrian ez da bukatuko, bai? Plazak botatua daude eta daude, plazak dauden neurrian ez da bukatuko. Orduan, baina bai segurazki arautu egingo da, momentu batetik aurrera, bagian bigarrena, segun nola dago, ez zingo dela, eman. Azkari behin erotu. Bai, bai, eta gero, prinsipioz, guzti honekin ere abitu egingo da proiektua eta tartean urtebetera gehienez ere ebaluazio bat egingo da eta ziur egon ajusteak egin beharko direla. Orduan, prinsipioz hortik abitua. Pertsona kotxea, a ber, biak kontutan hartuko dira, eta nik ezakite, leku, osea, pertsona hemen baldin badago eta kotxea hemen baldin badago, hori gerta daiteke? Ez que ezakit administratik, posible da, ez? Ordu hori ez da? Ba, pertsona eta kotxea leku berean egon behar dute. Bai. Itxo pixka bat, itxo pixka, hemen galde hiru galdera, bai? Ah, minus baliatuak orain dutena, dute, eta gero egoliar txartelara eskuratzeko ere aukera izango dute, hau da, minus baliak plaza horiek ez dira desagertzen, berez legez markatzen direna. Horiek beraien txartelarekin leku horietan berdin-berdin. Beste goza da, ala ere egoliar txartelara ere akzesua badutela. Nahi badute ba hobeto datorkielako edo dana dara. Baina gaur egungo legislatura hori ez da desagertzen, ez da, Juanan? Ez.